Ongietorri Arduino tailerrari buruzko 5. bideora. Bideo honetan kurtsoan izango ditugun konponente ezberdinak ikusiko ditugu. Geroago, protoboard baten funtzionamenduan sakonduko dugu. Bukatzeko, lehen programatu genuen Blinka protoboard batera mugituko dugu. Kurtsoaren egunean, kutsatxo bat izango dugu. Kutsa horren barruan, Arduino Uno bat egongo da, bere USB kablearekin, protoboard bat, potentziometro bat, kolore ezberdinetako LED batzuk, buzzer bat, LDR erresistentzia bat, pasaden bideoan ikusi genuen bezala, argiaren intentsitatearekin balioz aldatzen den erresistentzia, pultsadore batzuk, balio ezberdinetako erresistentzia batzuk, erresistentzia hauek gero ikusiko dugun bezala korrontea limitatzeko balioko dute, eta kable batzuk. Protoboarden edo breadboarden funtzionamenduan pixka bat sakonduko dugu. Protoboard bat zuloz beteriko plastikozko zati bat da. Zulo horietan kableak sar dezakegu, eta barnetik konektatuta daude. Hemengo argazkian ikus dezakegu nola dauden konektatuta barnetik. Argazkian ikusten dugun bezala, lehenengo eta azken bi errenkadetan, errenkadaka konektatuta daude. Beste errenkada guztietan, ordez, ilaraka konektatuta daude. Berriz ere, argazkian ikus dezakegun bezala. Honela, protoboarda erabili dezakegu konponente ezberdinak haien artean konektatzeko. Orain, aurreko bideoan egin genuen Blinka protoboardean egiten saiatuko gara, kanpoko LED-ekin. Horretarako, kutxetik Arduinoa, USB kablea, protoboarda, erresistentzia bat eta nahi dugun kolorezko LED-a hartuko dugu. Kanpoko LED bat erabiltzen dugunean, haren korrontea limitatu beharko dugu. Horretarako, 330 ohmioko erresistentzia bat serien jarriko dugu. Hurrengo argazkian agertzen den eskematikoa erabiliko dugu. Kutsatxo barnean balio ezberdinetako erresistentziak aurkituko ditugu. Erresistentzien balioa identifikatzeko multimetro bat modu ohmikoan erabili dezakegu, edo erresistentzien kolore kodigoa erabili dezakegu. Horretarako, erresistentziaren gainean margotuta dagoen bandaren kolorea ikusi beharko dugu. Kasu honetan, 330 ohmioko erresistentzia bat behar dugunez, laranja, beltza eta gorria bandak dituen erresistentzia hautatu beharko dugu. Behin konponente guztiak eskura dauzkagula, irudian bezala montatzen hasiko gara. Kontuz izan behar dugu LED-aren polaritatearekin. LED-aren hanka luzea positiboa da, eta hanka motza negatiboa da. Beraz, hanka luzea Arduinoren 13. pinera konektatuko dugu, eta hanka motza GND pinera. Beti ere, erresistentzia serien jarrita. Bukatzeko, ordenagailura konektatuko dugu eta beste bideoan egin genuen programa kargatuko dugu.
dena ongi egin badugu, funtzionamenduan ikusi beharko genuke. Hau izan da dena, eskerrik asko ikusteagatik.